Aloña Mendin hasi izan ziklismoan, eta beste bi talde pasa eta gero, gaur egun 2026an Smartlock taldeko txirrindularitza izango da. Gaurko luzapenean, Aimar Erostarbe oñatiarra ezagutuko dugu. Ni Aimar Erostarbe naiz, oñatiarra eta Smartlock Nest taldeko txirrindularitza. Zer moduz proiektu berri xan, Aimar? Egia esan oso ilusionauta ez, itxura honako proiektuak, eta gogo handiz, 2026 hasteko. Zanteko nartu zeben proposamena? Noen ja urte batzuk afizionau katego izan, eta ni beha aurten elite mailako salto hori egin dut eta ekipo askok bestauen nahi elite txirrindularitzak. Eta aukera politia esan gero aparte formazioan kindakoin tratu horrekin, eta egia esan ezinen ezetezan proiektu honi, eta horrexatek. Elite mailan lehiatuko zara ipatu gozazu horrek esan gura dau. Zaunatez nian sub-23, ez da? Nahiz eta kategoritza iguala izan, hor bi dibizio mogan ikendia, 23 urte azpikoak eta gero elite mailak. Gero dauz karrera batzuk bakarrik 23 urte azpikoak konpetiken dagoena, baina karrera gehienak danok batera ikendu. Diferentzia txiki hori, baina kategorizia iguala da. Eta zergatik ez dago gura talde batzuk elite mailakoak? Azkenean filialak eta formazioko talde moguan dianez, askotan dako filosofia hori bakarrik jente gaztiak uiteko, eta askok ez da gura izate, baina beste asko bai, así que... Smartlock bentsate aukeri mundutzu ziklismo jarriketako ez? Bai, nik uste aukera politia dela eta aberra aprobetxa egin dut. Eta lan itxeko be bai? Azkenean proiektu honen desberdin jasuna hori da, ez? Azkenean ziklista mogan bakarrik ez, gero pertsona mogan formaitia, alde batetik ikasten dabitzen txirrindularitzak praktikak o duala, iteko aukeriako Smartlock enpresa bertan, eta gure kasuan nila ikasketak akabota dakotenez, bertan lana iteko aukeria monostain, lau ordutara, nahiko flexible ordutik aldetik eta hola, eta horri zintxako nezetzen, así que aprobetxa ben bihar, eta hori, desberdintasuna ekiponena hori da nik esango neke. Ezagutzen zeben, zurekin taldean dauzen beste ziklistak? Ja kategorizan ebitzenak baina jente asko barriza sartu da juveniletatik, eta egia esan ja juvenilak galduta dagot. Hor sartuta zauzenean, normalean zure goiti dauzena behiketan dozuta, azpikuak ez tozu asko ezauketan, baina bai. Taldeko erreferentetako bat izango zariela esan dozkue, arduradunek, horrek urduri pintza zaitu, bereziki, Aimar? Erreferentetako bat edadiatik izango, taldeko zaharrenetaikoa beste bikin batera, eta, azkenean rol horrek be ilusioa egin doztez. Gaztieri erakutzi esperientzia dakuno, karreran zela jokatu, karrera danak ezauketan du rekorrido aldetik, ribalak eta ekipoak zela jokaketan dagoen, eta alde hortatik be ilusioa egin dute gaztieri erakustia gauzatxo horrek. Ze eskatu dut taldiak? Lehenik eta bain disfrutaia, ez? Eta gero obviamente, deportivamente resulta honak eta duten, nik uste dute aurten lana ondo inula, así que hori, bai. Espainiako kopa, da zure erronka, jomuga, helburu? Bai, azkenean hemen... Ze kopa honek hainbat prueba eukitzen ditu, ez da? Bai, izen badian 11 o 10 karrera inguru, azten da hori, justo domeka hontan azten gara Don Beniton eta maiatza inguru arte. Eta nik uste dela Espainia mailan dagoen kompetizio importantinetako bat, hor aurrian gonezkeo seinale hona da, eta hor azkenian regularra izatea importantia. Así que, a ver. Bosgarren urtia afizionauetan, aurretik bake eta kaja ruralen egondakoa zaitugu, ze ikasgai ekarri zeben bi talde harritatik? Asko. Pasau nintzenean bakera, oin ikusi enukan ideiari bez, zela bian asuntua, eta hasieran golpe polikia izan zen, baina poliki ikantzen fan nintzen, eta bigarren urtean ikuste dut baken pausotxo polikia jo nebela, eta ambiente honak gaukan ekipo hortan. Eta gero kaja ruralen karrera importantia korriak aukere izan nebeen,
eta ja nik uste bai ziklista moan beste pausotxo bat emunela. Eta horri nintzenik ziklista zakaixau. Eta bueno, nik uste dut bixak emundoztila gauza asko eta ibilbide positibo izan dela. Orduan, ondegan gogoan dakotzu ez, Kafes Bakerako lehenengo urte hori ez? Bai. Aloñatik? Bai. Juvenietan nahiko txukun ibili nintzen eta esperantziak otzu hor aurrian ibildia aficionauta, baina lehenengo urtean pasautakoan diferentzia. Realidadia hori da, ez da? Bai, gero ja goizan asko dabitz. Gero zoiaz, esperientzia hartzen eta zure lekutsu haiken, ez? Bai, hori da. Azkenean, karrerak aurrera doia zen einean, zube amolda eukin zara. Eta hori, baina hasieran golpe politia izan zen. Nolako ziklistia zara? Zer terrenotan moldatzen da ondo Aimar? Edo esain ondo? Nik uste Danien más o menos moldaien naizela, baina ez dagoela puntua esateozula hortan naiz oso ona. Nik uste nahiko ondo egoten dutela, gero esprina nahiko txukuna ekot, grupo txikitan. Eta hori januan be nahiko ondo, oza, lo que se dice en todo terreno, baina inun especialmente naiz ona. Ziklismoak eta kiroldanak alde txar bat dakoi, lezinuak. Nik aipatu dut 5 urte afizionau eta baina zuk azkeneko urtia kendu inozu, ze onzara isa urte danak geldi, kriston lezinua oindala urte bete. Bai, justo oindala urte bete. Otzaia hasieran aurreko urtean bigarren karreran praktikamente, Frantzian kaida nahiko potolo bat eukinen, eta bizkarrezurreko berterra bat apurtu nen, eta hori, gero isa hainen korriu temporada zuan. Eta nik esaten dute haune laugarren urtea izango ala, ze aurreko urteko ez du kontaiken. Naiz eta temporada bukaeran korriu neben, baina, etzan izan urte hona eta... Claro, azkenian bizkarrezurra, ziklistia, bizikleta gainean, naiz eta ez komplikau rekuperazioa, ez da leku ona. Ez da leku ona. Eta nahikoa ez nebela inez, bakarrik apurtu eta bere bakarrik soldiu zen. Baina gero egisa esan nahiko leku molestua da, bizkarreko minak eta kostautxaten berriz lehengo sentsazioak hartzia. Baina, esan geke hemen gauzela eta jazta, susto bat izan zen. Momentu gogor zail horreitzen, pentsau zeben, igual ja bada momentua, ez? Edo... Egisa esan ez nuen pentsau. Buruan eukan bakarra zen berriz bueltaikia, rekuperaikia eta berriz korrikia. Eta gainera karrera eta bueltaikia aurreratu nien, oso gutxi entrenauta ja berriz bueltau nintzen konpetikera eta enen pentsau momentu baten bez jaeretia. Bai. Zemat urte dagoia ziklismoan? Asko. Hasi nintzen eskolarretan eta oin arte 22 urte dago zela. Beste kirolik praktiko dozu? Nik uste baiet, baina oso azkar jarenen. Garbi zeukan. Etxean beti bizi izan du bizikletia eta oso txiki hasi nintzen. Etxekoak aipatu dituzu, nik aldera hori bainokan eben apuntauta. Ze nik inpresioa dakot, baizu eta baizure arrebia, garazi bere garaixa ziklisa izan dagoa baita, beti ukidozula etxekun babesa. Bai, oza... Ezinbestekoa da, ez da? Hombre, bestela olako deporte bat ezin aurreatara. Azkenean dakon sakrifizioa, karrerak, astebururo, dakon kostua. Azkenean etxian be gustauen bida. Eta gure etxean hori odolian erbaten da, así que alde hortatik ez da problemaik. Gare batean koinzidu zeben gainera arrebiak eta bisok, ez? Konpetitzen? Ingen urtetxo batzuk, arrebiak oindala 5 bat urteo itxeben bizikletia eta korriuk eben bastante urte biso batea, orduan gurasoak separa behar edo baten bakarri fan behar karrerara, baina gustora egin geben. Eta ze supertzen da, gehiago norbera korritzen edo arrebia ikusten, errepidean? Ni uste dut ikusten, porque norbera ordoia zentrauta eta bere munduan eta ez da kordaien beste ezekin, baina kanpoan zauzenean gauza diferente ikusten dira. Ziklismoa bizitzeko modu bat da? Bai, nik uste baiet, ez? Azkenean, ja nivel honetan barruan eroan bezu. Ze bestela natural urte emizatzu, ez? Sakrifikaitia, zainketia, jana, entrenaitia, azkenean bizitzeko modua da eta barrutik urte emizatzu. Bestela denpori aurrea doinan enean kantzau iken zara eta ez dako zentzurik. Bereziki, sakrifizio horrek
gauza asko alde batera lagatzea dakar. Bai, azkenean, ez gara, bizitza soziala eta hori, murriztu egiten da, azkenean, entrenamentuak, karrerak, beti gauz pentsaiken korritiakin, deskantzaiakin, ondo jatiakin, eta beti gauza igualak buruan. Eta gauza hori dana, azkenean, beste gauzatzuk alde batea itxi bihu. Baina, venga, no ziren behin lagunak ikustetia, be? Bai, uñatiko jaitxa beti tokaiten dia temporada bukaeran, así que... Hori da, betu, aprobetxakin uñatiko dauz, bai? Hola da, bai, hortako be, bai. Profesionalizatiana, amestu, pentsau duzu, ez da... Bai, betiakotzu buruan horrez, azkenian ja nivel ontara jauta, urrengo pauso naturala hori da, eta hori daku buruan danok nik uste, baina, bueno, azkenean nik esateoten mugan hori izangoa gauza bat merezizkeo pasauko dana, eta bestela hortxe geldituko. Importantiena disfrutaia prozesuakin eta karreranak alik eta onduen disputaikia, eta jazta. Beti izan da zaila, ez da azken pauso hori mutia? Bai, nik ustot, baiet, baina gaur egun gerota zailagoa. Azkenean hor dauzen filialeak eta hola, gaina Espainia mailan ja ez dauz hainbeste ekipo profesionaletan, eta gehiena filialetatik pasa egin dira euren ekipora, eta ja prozesu hori ja murriztu egin da. Baina, bueno, nik uste dut ondo ibilezkeo beti dagoela aukeria, Euskal ziklismoan panoramian nola ikusten duzu? Smartlock, Nestek, bueno, beste erpin bat, ez beste hankatxo bat, emunxau beste euskarri bat, baina ez da zamurra. Nik uste dut ez gauzela momentu honenian, zehose planteau da. Azkenean gazte asko ja ez dira pasaien afizionagoan kategorizatik bez, eta zuzenian gora pasaileko asmo hori dakoi. Adibidez, juvenietan gauzenian, gebitzen pentsaien, ze ekipozan honen afizionauta pasaikia, eta ja ekipon batea pasau ezko posik zeuzen, ez? Gaur egungo juveniak frakasoan moan ikusten dago ja afizionauta... Ja, gola begira eta... Eta orduan, ez da gehi. Egizia esan, nik usto biharrezkoa dela afizionauan kategoria. Azkenean, juveni asko ez doz preparauta gora pasaileko direktamente. Zuri gogorri masatzun, juvenietatik afizionautara, pentsaizu, juvenietatik ja gora salto iki? Bai. Azkenean, juvenietako karrerak 2 ordu eta erdi. Eta ja profesionaletan 4 ordu gorako karrerak dako, orduan, batzuk bai deuz preparauta ze fenomeno batzu dira, baina beste asko eta asko ez. Orduan nik uste biharrezkoan kategoriza gala. Eta kasu honetan, Smartlockekin ikasketak eta zure formazioa alde batera ez izteko, nik uste pauso politain jau hila. Gozada bat izango litzake ez, horre guiko kategorizan, Benepoel, Pogačar, kolako zentia ginez, onduan mentzat ikusi ez, dorsala atzetik. Ondo esan. Telebistan ikusten egun dana eurak eta onduan egotea esan, polilla izango zen, baina bueno. Bixen bitartia zegin disfrutatzen, rekuperau, aurtengua igaz kaldutako hori dana, eta baldima da garepenen batekin, asko sobeto. Hori da, gu saiatuko gara aldan da onduen hilen da. Aimar, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.